Ezer baino lehen Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburuordetzari eskerrak eman nahi dizkiogu, Gamerauntxari horrelako ekintzak antolatzeko babesa emateagatik. Horretaz gaineta noski, eskerrak eman nahi dizkiot, hemen gaur mahai inguruan gerturatu diren parte hartzaileei eta gonbidapena onartzeagatik. Alde batetik Alex Aginagalde daukagu, Disney Plus Euskaraz ekimeneko sustatzailetako bat dena, Disney Plus Euskaraz ekimen hau osatzen duten guraso eta euskaltzaleen izenean jardun duena, esaterako hedabideen aurrean eta gaur oraintxe hemen daukaguna. Arratsaldeon Alex, urte askotarako. Arratsaldeon zuei. Asteko gogoekin. Bai, ea zeatatzen dan. Disney Plus Euskaraz ekimenaren berri izan nahi baduzue, Twitterren aurkitu ahal ditzakezue, abildua de Euskaraz bezala. Eta gure beste gonbidatua, Xabier Alkiza dugu, Bieuse bikoiztaile Euskaldunen elkarteko bozeramailea dena. Alkizak Euskaraz jarduten duen bikoiztaileen aldeko aktivismoa burutzen du Bieuse elkartaren bitartez eta baita ere sare sozialetan. Arratsaldeon Xabi, urte askotarako. Kaixo Maitane eta Alex, arratsaldeon, berdin. Eskarmentua daukazu zu bikoiztaileen ordezkari bezala, beraz ikusentzunezkoen egoera ondo ezagutuko duzulakoan gonbidatu zaitugu, ezta? Nik ez dakit eskarmentua daukate, baina bai urte asko daramat ikusentzunezko munduaren parte horretan lanean, eta horrek eraman nau eta eraman gaitu, elkartzera eta bai oso ideia zehatz bat edukitzera euskararekin behintzat eta euskarazko edukiekin gertatzen dena, batez ere hori gure profesioari lotutako arlo bat delako, ezta? Bieuse elkartea ere Twitterren aurkitu dezakezue abildua Bieuse bezala. Eta orain nire burua aurkeztuko dut. Ni Maitane Jungitu naiz, komunikazioan doktorea. Gamerauntzi elkartearen ordezkari izango naiz, baina aldi berean ere mahai inguru honen moderatzaile lana egingo dut. Bideojokoak eta euskaraz aritzeaz gain, oraintxe bertan ere euskal twitchlari edo streamerrei buruz ere arituko naiz. Horretaz gain, aipatu behar dugu, teknikari lanetan Gari Larrañaga daukagula, Gamerauntziko kidea, gaurko errealizazioa burutzen. Kaixo, Gari, lan ikusezina bada ere, agurtu behar zaitugu. Gonbidatuen aurkezpenak amaituta, mahai inguru honen oinarriak eta arrazoiak azalduko ditut. Hemen ikusentzunezkoen 3 arlo oso desberdinetako ordezkariak bildu gara. Eta euskara da biltzen gaituena. Badakigu Bieuse elkarteak urteak eman dituela, bikoiztaileen eskubideak aldarrikatzen, eta beraiekin batera ekoiztetxeak eta sortzaileak ere aktivismoa egin dute urteetan zehar euskarazko edukien ekoizpena aldarrikatzeko. Hor daude besteak beste, Ibaia bezalako elkarteak eta beste ekoiztetxe elkarteak EITB-rekin sinatutako akordioak adibidez. Baina azken urte erdian, iaia urte bat, behar bada pandemiak eraginda, kontsumitzaileen aldetik aktivismoa ere sortu egin da. 2020ko azaroa abenduaren aldera, Disney Plus Euskaraz ekimena sortu zen, eta gerora Netflix Euskaraz ekimena ere agertu zen, eta gainera, aipagarria da Netflix Euskaraz egitasmoaren izenaren bukaeran, eta gehiago bukaera edo amaiera hori gehitu zutela. Adieraziz, Netflix plataforma bat dela, Disney Plus bezala, baina arazoa handiagoa dela, ezta? Ikusentzunezkoen kontsumua aldatu egin da, zalantzarik gabe. Euskal Herrian ere on demand edo nahieran zerbitzuak inposatu dira, eta uste dut, gaur euskarak hauetan daukan lekua aztertuko dugu, eta aipatu bezala ikuspuntuak desberdinak izango dira. Kontsumitzaileak alde batetik, bikoiztaile profesionalak, bideojokoak ere, eta streamerrak ere. Puntu komuna euskara da, eta hortik abiatuta ikuspuntuan hitz horiek aztertuko ditugu euskarazko ikusentzunezkoen egoeran. Aipatu nahi dut gainera gaurko mahai ingurua
euskera Twitchen aldarrikatzeko egin dugun kanpaina baten barruan kokatuta dagoela. Gaurtik hasita eta hurrengo bi astetan 3.000 Twitch Twitter kontua jarraituz, eguneroko emanaldiak zabalduko ditugu euskal Twitchlariekin protagonistak bezala. Beraz, animatu hauek jarraitzera. Eta, gure gonbidatuak agurtu ditugu, eta orain hauek sakonago ezagutzeko momentua da. Guazen ezagutzera beraien lan eta egitasmoak. Alexekin hasiko gara. Alex, Disney Plus Euskaraz ekimeneko sustatzailea zara, zuri dagokizu astea eta saltzea nortzuk zarete, noiz sortu zineten egitasmo bezala, helburuak eta helburu horiek lortzeko bideak. Bueno, gu guraso eta euskaltzale talde bat gera, talde informala, ez dola bereziki egituratua, eta sortu ginen azaroan gugana iritsi zenean Katalunian Disney Plus plataforma katalanez jartzea onartu zutela, hemen ere pentsatu genuen, guraso eta euskaltzaleon artean, guk ere Disney Plus euskeraz nahi genuela, ez? Gainera euskaraldiaren zurrunbiloan murgilduta geunden, eta momentu aproposa iruditu zitzaigun hemen ere kanpaina bat abiatzeko, sinaura bilketa bat abiatzeko, eta, gure eskaera sinaura bilketa horretan bikoitza zen, ez? Alde batetik, Walt Disneyri eskatzen genion euskaldunak ez zitzala diskriminatu, eta beste alde batetik, euskal erakundeei, Disneyrekin harremanetan jartzitezela gure hizkuntza eskubideak, eta bereziki gure aurren hizkuntza eskubideak errespetarazi o bermatu zitzaten. Eta orduan, azkenean, kanpainaren helburuak izango ziren alde batetik eztabaida mahai gainean jartzea, guk ere aipatzen dugu arazoa Disney Plusetik haratago doala, azken finean zuk aipatu ezun bezala Maitane, azken urteetan ikusentzunezkoa kontsumitzeko modua goitik bera irauli da, azken 8 urteetan 140 jaitsi da aurrek ikusten duten telebista ordu kopurua, eta aldiz, gaur egun Hego Euskal Herriko herritarren 140ak baino gehiago ordainpeko plataforma kontsumitzen ditu, euskaldunen kasuan kopuru hori are altuagoa da, 2020ko urriko datuen arabera, CIESen datuen arabera, euskaldunon 147ak kontsumitzen ditu interneteko plataformak. Espena dago jarrita, bale? Lasai segi. Bai, barkatu. Lasai. Eta 147ak plataforma hauek kontsumitzen ditugu, eta plataforma hauetan euskeraren presentzia anekdotikoa da, ez? Orduan, horregaitik iruditzen zaigu, oso garrantzitsua dela, gure aurrek hizkuntza ohituretan eragin zuzena du beraien aisialdiak, orduan, beraien erreferente guztiak, beraien kontsumitzen duten guztia, beste hizkuntza batzuetan baldin bada, beraien hizkuntza ohiturak azkenean kontsumitzen dutenaren araberakoak izango dira. Horregatik garrantzitsua da, plataforma horietan ere euskararen presentzia bermatzea. Eskerrik asko, Alex. Aurrak aipatu dituzu, baina Disney Plus ere helduok ikusten dugu. Orain Xabier Alkizaren tartea da, Bieuse Bikoiztaile Euskaldunen elkarteko bozeramailea. Azaldu mesedez zuen egitasmoa eta zuen helburuak. Gure egitasmoa, gu talde profesional bat gera, bai? Orduan, gure egitasmoa edo gure helburua elkartea sortzean izan zen ikustea urtetan zehar, urte askotan zehar, askok 20 urte daramatzagu lanean, ikustea zer gertatzen ari zen bikoizketarekin, eta batez ere, ikustea nola euskarazko bikoizketa gertatzen ari zen guztiz baztertua, eta enpresen eta erakundeen utzikeriagatik bihurtzen ari zen gauza bat guztiz, esan dezagun txoko batean utzia, zeinari ez zitzaion inolako atentzio hori jartzen, ez dirurik, ez ezer, eta zen zerbait, hor baztertua zegoena, ez? Orduan, talde profesional bat garenez, gure lehen asmoa eta gure borroka guztia izan zen profesionalki duintasun bat lortzea, ez? Baina,
Noski, hizkuntza politikarekin lotutagoa zuzenean, ze azkenean guk euskarazko bikoizketa hori aldarrikatzean, behatza jartzen dugu, hain zuzen ere, hemen urteetan zehar egon den hutsune batean eta utzikeria batean, baina agian pentsatu behar da utzikeria ere ez dela, baizik eta kontzienteki egindako zerbait. Eta, hori zela eta elkartea sortu genuen, pixka bat gure borroka profesionala aurrera eramateko, ez genuen sindikatu bat izateko ainako izaera, orduan elkarte batean geratu ginen, baina asmoa sindikatu batena zen gehiago. Eta, aldarrikatzen dugu euskarazko bikoizketa, aldarrikatzen dugulako euskarak izan behar duela beste edozein hizkuntza bezala. Eta eskuartean dugun beste edozein hizkuntza, hemen toki batean gauden non iparraldetik frantsesak eta hegoaldetik gaztelerak, bikoiztuta ematen dizkigun produktu guztiak, munduan dagon dena. Eta berdin zait, orain plataforma esan dezagun panoramiko batean gaudela edo panorama batean gaudela, eta orain dela 15 urte ez, hemen kontua da euskaraz ez dagoela edukirik, bai? Berdin du non ematen diren eduki horiek, edukiak falta dira, eta hori da aldarrikatzen duguna. Zergatik ez dago edukirik euskeraz. Orduan, guri eman zaigun erantzuna eta batez ere entzuten dena da edukiak sortu egin behar direla, euskarak edukiak sortu egin behar dituela, eta orduan, hau da, nik uste dut kontatzen diguten gezurrik handienetako bat, eta hau da batez ere borrokatu behar duguna, ez da? Zergatik Euskadin inoiz ez dugu izango munduan sortzen denari ez aurre egin, ez dugu ezertarako. Alegia hemen artista gaitzak ditugu eta jende bikaina sortzeko, baina neurria da. Eta euskarak hizkuntza bezala horrekin ez du ezer egiten. Orduan argi dago, kanpoko edukiak ekarri egin behar direla euskarara. Eta, hori da batez ere gure, esan dezagun, gure jo puntua, horra jo nahi dugu, gure aldetik eta gure lanbideak eskaintzen digun bidetik. Hori da gutxi gora bera, hola txapa potolua botata. Pentsatzen duguna eta egiten saiatzen garena. Eskerrik asko, Xabier. Zuk aipatutako hainbat puntutan ados nago zurekin. Eta inkluso bideojokoen mundura ere aplikagarriak dira. Orain nire tartea da azaltzeko Gamerauntziaren proiektua. Gamerauntzi egitasmo bezala 2014 urtean sortu zen eta 2016an elkarte ofizial bilakatu zen. Gure helburua bideojokoak eta euskara uztartzea da, imaginatu dezakezuen modu guztietan, baina beti ere bideojokoei lotutako esperientzia euskaraz izatea bilatuz. Adibide asko ditut. Euskaraz jokatu daitezken bideojoko zerrenda bat daukagu. 800 gameplay baino gehiago bildu ditugu gure webgunean. Hitzaldiak burutzen ditugu. Bideojokoi buruz euskaraz idazten dugu. Euskal bideojoko zaleen komunitateari babesa ematen diogu espazioak sortuz. Adibidez, Telegram talde bat, Discord zerbitzari bat, bideojokoen zerbitzariak, Minecraft adibidez. Jokoteknia bezalako jardunaldiak antolatzen ditugu, bideojokoen profesionalak euskaraz aritzen, euskaraz hitzaldiak burutzeko. Eta, bideojokoen itzulpenak ere egiten ditugu. Gainera, horretaz gain, 2020an 3.000 Twitch kanpaina antolatu genuen euskara Twitch plataforman bultzatzeko. Ere, Alexek aipatu duen moduan, euskaraldiaren momentu berean izan zen, 3.000 Twitch bitartean ikusi genuen Disney Plus euskara sortu zela. Orduan, momentu batean zurrunbilo handia sortu zela iruditzen zait. Zer da 3.000 Twitch kanpainan eskatzen genuena? Euskara streaming hizkuntza aukera bezala izatea Twitchen. Horretarako ere, botoak eskatu behar genituen Twitcheko foroen bitartez, oraintxe bertan 4.300 baino gehiago ditugu, eta, Twitchek oraindik ez du eskaera hori erantzun. Hau ez da Disney Plus euskaraz edo Netflix euskaraz egitasmoek eskatzen dutenaren berdina. Antzekoa da, baina
da berdina. Izan ere, gure kasuan Twitchen plataforma horren esku dago euskara etiketa bezala gehitzea. Eta gure ikuspuntutik oso lan gutxi dela dirudi, edo hori uste dugu. Azken finean programazioan aldaketatxo bat egitea dela aurre ikusten dugu. Baina honek, hau lortuta, gure sortzaileen ikusgaitasuna asko handituko litzateke. Geroago hitz egingo dugu horretaz ere. Eta beno, honaino aurkezpenak hasiko gara gaiak landuz, eta gutxi garenez, gure artean erantzuteko asmoa badugu, errespetuz eta besteari bukatzen utziz, elkarrizketa bideratu dezakegu. 3 bloke nagusi izango ditugu edukiei dagokionez, lehenengoa plataforma eta edukiei buruzkoa, bigarrena legez kanpoko ikusentzunezko sarbideari buruzkoa, eta 3. ekosistema hau osatzen duten agentei buruzkoa, kontsumitzaileak, aktivistak eta instituzio publikoak. Beraz, guazen edukiei hasiera ematera. Moment, segi maiten esegi, lasai. Lehen da bizi argitu behar dugu bi eduki mota daudela. Guk Euskal Herrian sortutakoak eta kanpotik ekarritakoak. Azken hauek esaterako bikoiztuta edo azpitituluekin euskaratzen ditugu. Hemen sortutako euskarazko edukiei dagokionez, badakigu esatera baterako ETBek bere nahieran plataforman eduki asko dituela euskaraz, berak sortutakoak, baina ez dauzka guztiak. Beraz, non daude euskaraz sortutako ekoizpenak plataforma handietan? Alex? Bai, egia esan gutxi daude, batez ere ordainketa bidezko eta munduan nagusi diren plataforma horietan, hitz egiten ari naiz Netflix batean, mundu mailan 200 milioi harpidedun baino gehiago dituena, kasu horretan, asteburu honetara arte, 3 euskerazko pelikula zeuden, 5.500 edukiko katalogo batean. Horrek, suposatzen du, 0,05. HBO 0, baita ere 100 milioi harpidedun dituena, Disney Plusek ere 100 milioi harpidedun ditu, eta hor ere 0 eduki daude euskeraz. Salbuespen bakarra izango litzateke, Filmin plataformaren baitan, filmin.es estatuko plataformaren baitan, badagoela Filmin euskeraz kanal txiki bat, 40 titulo biltzen dituena. Baina milaka eta milaka edukiko amaraun honetan, egia esan, euskararen presentzia hutsaren urrena da. Xabi. Bai. Zer esango dizuet, nik, agian beste ikuspegi bat emateko, lehen aipatu dudan sorkuntzari buruz, zeren, guk nahi baldin badugu, enpresa handi horiek bere sareetan gure produktua jar ditzaten, nien naiz ekoizlea, baina suposatzen da, benetan deigarriak eta oso potenteak izango balira hemen sortzen direnak, eskatu gabe jarriko lituzketela, ezta? Eta jarriko lituzkete, izango lirakelako beraien enpresa sortu dituzten arrazoia ederki betetzen dutelako, eta da bezeroak erakartzea, ezta? Eta hori da daukagun arazoa handia, ez? Orduan, hor ekoizpenen kontua edo ekoizpenen kontatzen zaigun historia hori nien naiz agian esan dezagun zuzenena edo nik baino beto jende askok jakingo du, ezta? Euskadin zer nolako tribulazioak, lanak eta sufrimenduak egin behar izan diren ekoiztu izan diren filme on horiek ekoizteko. Baina argi dago, ez direla nahikoa enpresa horientzat, baina ez dira komertzialki. Eta nik uste dut horri begiratu behar diogula, ezta? Ze enpresa horiek jarri ditzakete euskal sorkuntza horiek euskaraz eta adibidez ez dira zertan bikoiztu, jarri daitezke azpidatzita, eta katalogoan azalduko litzake euskaraz direla, ezta? Baina benetan
zenbat produktu atera dira nazioarte mailan salgarriak edo saltzeko modukoak izan direnak. Bueno, hori nik badakizu nori galdetuko niokeen, galdetuko nioke kultura sailburuari. Eta gainera galdetuko nioke orain dela 20 urtetik ona zenbat produktu atera dira hemendik, ez? Zeren azkenean euskarari ukatzen zaion parte hori, ezta? Bikoizketaren parte hori eta edukiak izateren parte hori, esaten digute edo bete nahi da hemengo sorkuntzarekin, ezta? Baina hori nik uste dut argi ikusten dela, ez? Eta plataformak horren adibide on bat direla, ezta? Nik munduko pelikularik onena baldin badaukat denek jarriko dute, ez? Orduan badirudi hemen egiten diren esfuertzo handi horiek beste zerbait behar dutela, ezta? Eta hemen dauden profesional oso on horiek laguntza gehiago behar dutela benetan lehen mailako sorkuntza batzuk jartzeko, ezta? Eta, bueno, noski filmin bezalako toki batean adibidez nolabaiteko eduki independiente eta esan dezagun oso finak dauden tokietan, badaude euskarazko edukiak, ez, zuk esan bezala, Alex, baina zer gertatzen da kontsumo masiboarekin, ez? Zer gertatzen da bideo-joko potente horiekin ere, ez? Hori, gertatzen dena da ez dauzkagula euskaraz, eta ez daukagula aukerarik edukitzeko. Hori da gutxi gora beran ere gai honen gainean, edo egon daitezkenean, nire iritzia, iritzi nahiko arriskutsua iruditzen zait, baina nire iritzia hori da. Bai, blokearen amaieran bideojokoei buruz arituko gara, baina ni ados nago hemengo ekoizpena indartu garekin. Bai, irudi errealean, zinean, animazioan, Bai. Eta kanpora begira ere pentsatu behar dugula edukiak sortzea, baina baita ere gure istorio propioak kontatzea. Eta hori adibidez Juan Berasategik asko errepikatzen zuen leloa zen gure istorioak kanpora ere saltzeko. Bai, barkatzen badidazu eta uzten badidazu hola kuña txiki bat sartzen, ni ere oso ados nago horrekin, baina arazo bat dago. Eta da, zuek oso ondo jakingo duzuen bezala, gaur egun egiten den animazio filme potente baten aurrekontua, adibidez. Bai? Eta gaur egun egiten den animazio filme potente baten aurrekontuarekin, gure kultura sailburutza osoaren aurrekontua pasatzen da. Hori filme batekin. Orduan, ezingo duguna inoiz, ez, da liga horretan jokatu, behintzat, orain dauzkagun baliabideekin. Horregatik aldarrikatzen dugu batez ere bikoizketa, ezta? Zeren, 80 milioi euro balio ditun filme bat, luzemetrai bat, bikoiztea oso merkea da, baina egitea 80 milioi euro dira. Kultura sailburutzak uste eta urten 70 piko atera ditula ETB-tik aparte. Zatik ETB-ren aurrekontua kultura sailburutzatik ateratzen da, baina aparte doa. Orduan, pentsazazuen non gauden, sortzeko. Bai, aurrekontuen desberdintasuna nabarmena da, eta adibidez animazioari dagokionez hori nik sakonki aztertu dut nire doktoregotza tesian. Eta 3D animazioaren astapenetan hemengo ekoiztetxek Pixar izatera jokatzen zutenean, hemen lortzen ziren erantzunak eta maitzak ez ziren Pixarren berdinak, ahaleginak egiten ziren, baina oso, guazen esatera oso gaizki zaharkitu direla film horiek. Kanpoko edukiak euskaratzeari dagokionez, zeintzuk dira zuen ustez ikusentzunezko plataforma handiek euskaraz edukiak bikoiztuta edo azpititulatuta gehitzeko dituzten arazoak? Arazo legalak dira, dirula arazoak dira? Nik uste, nazioarteko enpresa handien kasuan, interes falta, zanaet, euskal merkatua, euskaraz kontsumitzen dugunon merkatua, mundu mailan ikusentzunezkoa kontsumitzen dituen jende guztiaren artean, hutsaren hurrengoa da. Orduan, beraiei ez zaie inporta. Inork behartzen ez baditu,
ez dituzte edukiak itzuliko. Eta hori hain zuzen ere, Kataluniarekin dakagun ezberdintasun nagusia. Katalunian duela urte batzutatik, Kataluniako zinemetan, aurren filmak estreinatzeko gutxienez, ez dakit helduen filmentzat politika bera dagoen ala ez, baina aur filmak estreinatzeko derrigorrezkoa da film horiek katalanezko bertsioa ere estreinatzea. Orduan, derrigortzen badituzu, bai, noski egingo dutela, gero hor, ikusi barko da, gero zenbateko bitartekoa jartzen dituen Kataluniako gobernuak, seguro asko izango direla, eta baliabide pila bat dituztela, eta bar. Baina, azkenean hor, enpresa handiak merkatu horretan interes berezirik ez dutenak, ez dira berez hasiko edukiak euskeraz eskaintzen, norbaitek beharko ditu. Zabi, zein da zure iritzia? Nik esango diot, Alexekin oso ados nago, eta gainera jarriko dizuet beste puntutxo bat. Eta da, enpresa handi hoiei, agian, Euskaldunen merkatua galtzeak eragingo lieke, baina ez dute galtzen. Ze Euskaldunok gure kuota pagatzen dugu eta gazteleraz ikusten dugu. Ez diogulako uko egiten eskaintzen zaigun horri, eta normala da. Zergatik egingo beharko diogu elebiduna gara, edo hirueleduna gara. Orduan, enpresa horiek oso ongi dakite, gu azkenean bezero bezala bagauzkatela, ez? Beraien bezeroa gara, eta baita iparraldean frantsesarekin, kontu bera, ezta? Azkenean, guk edukiak ikusi egingo ditugu, bai edo bai. Ez? Eta ikusiko ditugu, gure aukeretan. Eta gainera, nik urte hauetan denetan, eta hori aipatu nahi nuke, ezta? Eta da, eleaniztunak garenak, ez? Eta hizkuntza bat baino gehiago hitz egiten dugunok, erresago aldatzen dugu hizkuntza, bai, ikusteko modua baino. Eta horrekin esan nahi dizuet, adibidez, bikoizketaren gainean dagoen beste eztabaida eternoa, ez, hemengo saiakerak egin ziren azpidatziekin eta bar, ez, hori, eta gainera plataformak, orain, plataformek kontu handia daukate lortzen dituzten estatistikak ez argitaratzen, bale? Beraien datuak, beraien enpresa hobetzeko dituzte, baina gauzatxo batzuk ateratzen dira batera eta bestera. Eta horrelako pare bat txosten edoia ikusi ditut, ezta? Bikoizketaren gaineko kontsumoa, ez? Eta nola mantentzen den, ze hori ni ohituta baldin banago bikoiztuta ikustera, ez dut egiten, nola euskeraz ez dagoen orain azpidatzita ikusiko dut, ez? Egiten dut, gazteleraz bikoiztuta dago, bikoiztuta ikusiko dut, ez? Eta hori da pixka bat, hor dauden trampa horiek, ez? Eta gero enpresa horiek oso ondo dakitela hori. Eta hitz egiten zenun Alexe baliabidez eta 1989an atera zen Katalanen ikusentzunezkoen legea. Hemen ja beste alde batera begira ari ziren, eta guk orduan ja protesta egin zen, hemen protesta egin zen hortaz, baina zer eskatu zuten egiten ziren estreinaldien 25% katalanez izan zedila. Eta bai egiten dituzte helduentzako bikoizketak eta azpidatziak estreinatu katalanez. Hori euskeraz ez da sekula egin. Bakarrik aurrentzako zinema, eta gainera ez edozen, ez baizik eta aur txikientzakoa. Zergatik azken urteetan, nik uste dut ez dela filme pare bat egiten dira gehienez urtean, 7 urtetik gorako aurrentzat. Bestea gainerakoa, ume txikientzat dira. Eta gainera ez ditugu ikusi ikusle kopuruak, por cierto. Baina, hobez ikustea. Orduan, edukiak guk ikusiko ditugu. Eta gure merkatua interesgarria da, bai, baina badaukate. Orduan, arrazoia, legez behartu beharra dago. Eta hemen ez dago prest jendea lege bat egitera ikusentzunezkoarekin. Urrengo galdera behar bada Sabik ezagutuko du erantzuna, baina nik modu batean prestatuta neukan galdera, baina txatean berdina planteatu dute beste adibide batekin. Aiora probatxoak dio,
zergatik Sakura kartak Sakura marrazkiak euskaraz Netflixen ez egotea, noren ardura da? Jadanik bikoiztuta ditugun edukiak ditugu, eduki berdin horiek plataformetara igota daude, baina euskarazko traka audioa falta da. Zein da arrazoia? Uste badidazue, nik erantzungo dizuet gutxienez partzialki. Nik parte hartu nuen Sakuran. Kontua zein da? Kontua da, hasteko bikoizketa ukatu egin dela urtetan zehar. Mespretsatu ere bai, batez ere arduradunetatik. Eta zer gertatu da trakarekin? Bueno, traka ETB-en egon behar luke, ez da? Traka edo analogikoa edo digitala. Eta ETB-en egon behar luke ez emisio eskubideekin, baina bai fisikoki, ezta? Norbaitek eduki beharko lituzke, zintan egin baziren zintan, eta diskotan badaude, disko gogorroiek, edo datoiek, edo dena delakoa, ezta? Zer gertatu da? Bueno, gertatu dena da, ETB-en bikoizketak ez duela pito bat ere balio, bai? Hola, zensuratuta, eta inori ez zitzaiola jola, eta almazenean itokinak bat zeuden, eta daten gainean edo zinten gainean xagu bat ibiltzen bazen edo arratoi bat, eta ez ordenagailuarena, ez zegoen ardurarik edo arduraduna ez dakigu zer egiten zuen. Kontua da gauza batzuk betirako galdu direla, ez daude, ezin dira lortu, eta beste batzuk agianan egongo dira. Agian egongo dira, zer esango dizut, tela batzun azpian, edo kaja batean hautsez beteta eta inork ez dakiela hor daudela, bai, hori dena, eta diru publiko ordaindutako bikoizketa, eta jende askorentzat oso garrantzitsua, txikitan ikusi du, eta kriston oroitzapen onak ematen dizkio, eta zeratik gure bizitzaren parte dira gauza horiek, hor daude galduta. Eta inolako ardurarik gabe. Hori, bikoizketa hori, eman daiteke Netflixi eta esan, jarri dazu, bai, noski baietz, bai. Norbaitek ardura hori hartu behar luke. Baina hori ere ez dute hartu nahi. Orduan, ulertu dudanaren arabera, bikoizketa horiek EITB-ren jabetza dira. Bai, guretzat bai, guk bikoizten duzunean zerbait, guri aktorei, zuzendariei, egokitzaileei ere bai, gaur egun gehiago, eskubide batzuk dagozkigu, ez da? Baina, jabetza lana egintzen duenarena da, ez da? Orduan esan dezagun, alde batetik ordaintzen duzula bikoizketa, hau da, aktoreak, testua, egitea, eta euskarri fisiko bat edukitzea, ez da? Eta beste alde batetik ordaintzen dituzula produktuaren emisio eskubideak denbora baterako. Orduan, bai, bikoizketak ETB-ek pagatu ditu eta ETB-renak dira, bai? Alaxe beharko luke, alegia guztionak, erakunde publiko batenak dira. Izan, katalanek eskaintzen dituzte, plataformen jabei eskaini dizkiete, adibidez Disneyrekin, izugarrizko borroka egonda, bazeuden zenbait gauza, horrela, galduta ere, zenbait luze metrai, orain gaizki oroitzen ez badut, uste dut Notre Dameko jorobado de Notre Dame edo, hori bila ibili direla, eta hor talde bat ibili da, lortu duen arte, audiopista, bai, eta Disneyri pasadio. Orduan, bai, baina gauza horiek denak bikoiztu direlako, noski hemen Disneyri, badakizu ezer pasako genioken, ez da? Zero. Ez da filme bakar bat ere bikoiztu. Ez da bat ere. Eta, ardura izan dutenak, esaten dute Disneyk ez zeukala interesik euskeraz egiteko. Noski ez, baina beraiek ez dare. Noski katalanez egiteko ere Disneyk ez dauka inolako interesik, baina katalanek bai dute interes asko beraien hizkuntza Disneyren produktutan egon dadin. Orduan, esan diezazuek edana hori da, horraino. Orduan, ulertu dudanaren arabera, audiotrakoiek existitzen badira eta borondatea badago, plataforma handiei helarazia zaizkie. Bai horixe, bai horixe. Arale ez dugu inoiz errekuperatuko, galdu zen betirako. Bai.
Ez dakizu ez epena. Zerbait gehitu nahi duzu, Alex? Bai, esan nahi nuen, hain zuzen ere Disney Plus katalanez eskatzeko kanpaina horretan, azpimarratzen zutela, jadanik bazeudela eduki asko Disneyerenak katalanez bikoiztuak izan zirenak, nik uste 2013tik hasi zirela ja Disneyren edukiak katalanez eskaintzen, eta orduan eskatzen zena zen gutxienez existitzen diren bikoiztutako, katalanea bikoiztutako pelikula guzti horiek plataforman jarri zitzatela. Eta gero hortik aurrera ere lortu dute estreinaldi berri guztiak katalanez ere izatea. Kontutan izan behar dugu orain geroz eta ohikoagoa dela, zinemetan estreinatu beharrean, pelikulak zuzenean Netflixen edo Amazonen edo Disney Plusen estreinatzea. Eta Disney ere bide horretatik hasi da, Gabonetan bere azken estreinaldia plataforman egin zuen eta katalanez ere bazegoen. Vale, aurrera jarraitu baino lehen, favore bat ez du behar dizut, Xabi, ez zarenean hitz egiten mesedez muteatu mikrofonoa eko pixkatxo bat sortzen ari delako. Eskerrik asko. Bueno, jarraituko dugu. Azpitituluak irtenbide bat direla uste duzue plataforma handietan, edo ez da nahikoa? Alex. Galdera ona. Nahikoa ez da. Aurrera pauso bat, bueno, ni ez naiz aditua gaiean, baina nei bai iruditzen zait, azpitituluak gutxienez aukera hori egotea aukera merkeago bat, esan dezakegu, eta ahalbidetzen duena ere, geroz eta, bueno, naiz eta jendearen gehiengoa ohituta gauden edukiak bikoiztuta ikustea, badago ere bertsio originalak ikusteko interes hori edo, ez? Orduan, gutxienez interes hori daukan jendeari euskerazko azpidatziak eskaintzea, nik uste ez irtenbide osoa, partziala izan daiteke, baino bide bat izan daitekeela, ez? Hor, adibide bat jartzeatik, hemen azpidatziak ere bikoizketa gutxietxia izan den bezala, euskerazko azpidatzia ere gutxietxia izan da, eta nik adibide bat jarri nahiko nuke, nik Erasmusa Flandesen egin nuen, Belgikan, baino zona flamenkoan, eta bertan, zinemako pelikula gehienak bertsio originalean eskaintzen zituzten, eta azpidatziko bi lerrorekin, bata flamenkoz eta bestea frantsesez. Hemen, entzuten dugu oso molestoa dela, azpidatziak ikustea, ezin zarela pelikulan konzentratu, eta eskatu izan direnean azpidatziak, hori, normalean gazteleraz izaten dira, eta euskeraz jartzekotan, bakarrik euskeraz, 100 sesiotatik batean, euskerazko azpidatziekin jarriko dugu. Badaude beste herrialde batzuk, non azpidatziak bi hizkuntzetan jartzen diren, eta jendea ohituta dago, eta nik uste, azkenean eskubideak bermatzeko, beste modu bat izan daitekeela. Halere, gu aurrei zuzenduriko edukietan gaude pixka bat tematuta, ez? Iruditzen zaigulako garrantzitsua dela aurrek euskarazko erreferenteak izatea, eta aurrek ez dakite azpidatziak irakurtzen. Orduan gutxienez aurre eta gaztei zuzenduriko edukiak derrigorrez bikoiztu beharko lirateke. Eta gero hortik aurrera nik uste herrialde orok behar dituela kanpoko edukiak bere hizkuntzara itzultzea, bere hizkuntzari osasuna eman nahi badio. Egia da, bikoizketa eta azpitituluak zerbait kulturala dela esan daitekela eta herrialde batetik bestera desberdintasun oso nabarmenak aurkitzen ditugulako. Uste dut Grezian adibidez bikoizten duten bakarra direla aurrentzako filmak. Orduan, bakoitzak bere autua egiten du. Xabi, imaginatzen dut zure iritzia izango dela bikoizketa azpitituluen gainetik zalantzarik gabe, ezta? Esango dizuet, nik nire lanagatik zuek baino pelikula original gehiago ikusi ditudala seguru. Bai, eta azpidatzirik gabe, bai, nik iritzi bat dut. Iritzi importanteena daukatena honen gainean da
bakoitzak ikusi dezala nahi duen bezala. Ados? Hori da oinarria, eta funtsean hori da atera beharra. Eta gero, hitz egin dezakegu pila bat gai honetaz. Zalantzarik ez dago aurren edukiak ezin direla azpidatzi, eta, bueno, edo ezin direla, edo astakeri bat dela, ezta? Astakeri handi bat. Eta gero, nik, bueno, hainbeste punta dauzka gai honek, ez, lehen aipatu dizuet bat, eta da, normalean jendeak errazago aldatzen duela hizkuntzaz, ikusteko moduaz baino, ezta? Baina, beno, hortatik aparte, bakoitzak nahi duena egin dezala, ez, argi daukat, eta gure artean oso argi daukagu hori, baina konturatu gaitezen, gure hizkuntza gutxitua, bale? Hemen erabiltzen ez den, medio batekin zabaldu nahi dugula. Ez du ematen oso plan ona, ez du ematen. Egin dira, eta gastatu dira, nik uste dut orain dela 15 urte, Kanal Pluserako diru partida bat jarri zen, orduan baztarrika zen hizkuntza politika sailburua, eta, bueno, Kanal Plusen egon ziren azpidatziak euskaraz eskuragai, eta ez zuten inolako arrakastarik izan, bai? Hala ere, nik uste dut badagoela esan dezagun horren gainean kontzientzia bat, nahi duenak ikus dezala nahi duen bezala, baina bikoiztua nahi duenak eduki dezala aukera bikoiztua ikusteko. Eta esango dizuet gauza bat, lehen aipatu dugu, ezta, filme batek ze balio duen, ezta? Ze gero agian hitz egingo dugu gero, ezta, Maitane, pirateoari buruz eta nola ateratzen ari garen hemen gauzak batetik eta bestetik, baina azkenean filme baten aurrekontuarekin konparatuta bikoizketa lehenkoan uste dut matxuda jartzen zuela Kataluniako bikoiztaileak, ez? Eta zuk badakizu bikoizketak zer suposatzen duen filme batean, begira, pentsatu zazu 25 euroko menu bat jatera zoazela, bai? Ongi, badakizu zenbat den bikoizketa? Bueno, pelikula 25 euro baldin badira, bikoizketa dira 2 zentimo. Orduan, benetan, diferentziak nabari eragingo digu zenbat eduki hartzen ditugun edo zenbat ez? Ez dakit, nik uste dut ez. Eta gero, orain ja nire lanbideari pixka bat aldarrikapen serio bat egiteko, da, normalean, azpidatzien gainean daudela, esan dezagun, metodo zientifikoa erabiliz, bai, egin diren azterketa desente, jakiteko azpidatziak ikusteak zer galarazten digun filme batean, bai? Hori, bikoizketarekin ez da inoiz egin. Ezin delako, bale? Azkenean, bikoizketarena gusto kontu bat da, bai? Aldiz, azpidatziak neurtu daiteke zenbat denbora pasatzen duzun begira irakurtzen ari zarena. Eta, bueno, nahi duenak eskuragarri ditu, ze oso erresa da eye tracking bilatu, eta ikusiko duzue, benetan pasada bat dela, ez? Orduan, hala ere, onena originala ikustea, baina originala ez da azpidatzia, da originala. Alegia horretarako, gai izan behar dut, ama hizkuntza erabiltzen dudan bezala, beste hizkuntza bat erabiltzen, ezta? Eta gainerakoan, nonbait ez dago diferentzia asko, baina, bueno, esaten dizuet, hor uzten dizuet, zeratik nahi duenak aurkitu dezake eta material pila dago, unibertsitate askotan, batez ere Europan, baina baita Ameriketan ere, eta batez ere ingelesaren gainean, ezta? Ingelesek horretan ardura jarri dute, zen noski, esan dezagun ekoizpen gehienak beraien hizkuntzan dira, eta interesa daukatenean beste hizkuntza batean dagoena ikusteko, arduratu ditu horrek pixka bat, ez? Jakitea zer ematen dion azpidatziak edo zer kentzen dion, ezta? Eta, nik uste dut, bikoiztailea izateko nahiko suabea izan naizela, eta horrean. Eskerrik asko, Xabi. Ikusentzunezko tradizionalei buruz aritu gara, aipatu ditugu telebista saioak, hor ere luze metraiak, baina bideojokoei buruz arituko naiz pizkatxo bat oraintxe, eta nik uste dut egoera nahiko antzekoa dela. Jaurlaritzaren euskal kulturaren behatokiaren arabera, Euskal Autonomia
erkidegoko bideojoko proiektuen 80% gazteleraz garatzen da, gazteleraz, 80%. Euskara hutsez, soilik 3,5 garatu egiten da, elebidunak 3,3, eta ingeleraz 11%. Bideojoko gehiago garatzen dira Euskal Autonomia Erkidegoan ingeleraz, euskaraz baino. Gainera, begiratzen badugu ze bideojoko mota garatu egiten dira hemen, eta euskaraz ikusten dugu 45%, hau da, erdia baino gutxiago direla soilik entretenimenduzkoak. Horrek esan nahi du, euskaraz bideojoko gehiago garatzen direla, hezkuntzari lotutakoak, enpresari lotutakoak. Beraz, euskarazko sormena bideojokoetan ere ez da oso positiboa. Gamerauntxari dagokionez, uste dugu hasteko hemengo industria sendotu behar dela, eta sortzaileak beraien lanak euskaraz egitera bultzatzea. Zergatik, ezinbestekoa delako, bideojokoak ere gure bizitzaren parte dira, eta euskaratu nahi dugulako. Zuen egitasmoetan, daukate tokirik bideojokoek, Xabi eta Alex, mesedez. Bai, ez, guk egia esan streaming plataformetan jartzen dugu arreta, ez? Baina, noski baietz bideojokoak ere, batez ere haur eta gaztek erabiltzen dituzten aisialdiko tresnak izan da, iruditzen zaigu guri ere beharrezkoa dela horiek ere euskeraz izatea, arrazoi beragatik, ez? Haur eta gaztek beraien erreferenteetatik sortzen dituzte, beraien hizkuntza ohiturak, orduan beraien erreferente guztiak gazteleraz baldin badaude, etorkizunean gazteleraz biziko dira. Bai orain, bai etorkizunean, orduan, noski baietz bat egiten degula zuen helburu horrekin. Xabi, iritzirik daukazu honen inguruan? Begira, nik esan nahi dizut, zuek ezagutu aurretik, eta nik uste dut jokoak oso, esan dezagun orain daukaten indarra izan aurretik, guk aldarrikatu dugu, eta berriz esaten dizuet, Jaurlaritzaren aurrean eta legebiltzarrean, aldarrikatu dugu jokoak euskaratu beharko liratekela, badakizue joko oso potenteak bikoiztuak direla, bai, nik egiteko sortea izan dut, eta nire lankide deitu dezakedan jendea gazteleraz, noski, lanean aritu da oso joko potenteetan, eta hori da, esan dezagun beste armaila bat, beste gauza bat falta dena, eta beharrezkoa dena, ez? Eta toki berean eskatu behar dena, eta toki beretik ateratzen dena ezezkoa. Ze lehen ikusentzunezkoan esan dugun bezala, ezta? Sorkuntza, bai, noski baietz, baina zu jarri dituzu datuak, nik enituen ezagutzen, baina ez dut behar, badakigu gauzarik potenteenak, zoritxarrez, gustatuko litzaiguke potentzia bat izatea Hollywood baino gehiago ikusentzunekotan, eta nik zer dakit ez dakit jokoak non egiten diren gehiago, Indian egingo dira, edo nik ez dakit, ez dut ezagutzen sektorea, baina tira, munduko potentzia nahi genuke izatea, Euskal Herria, jokoen potentzia, baina ez gara, eta hemen sortuko dugu, eta egingo dira lan onak, eta izango da jende fina, gauza guztietan bezala, berdin balio dugu, baina ez dugu lortuko, ez dakit, milioiak erabiltzen ditun talde batek egiten duen lana, gu osonak izan da ere, ez dugu lortuko. Eta orduan, horiek, ekarri beharko genituzke euskarara, ez da, ekarri behar dira, noski baiez, guk eskatu dugu. Berdin eskatzen dugu ikusentzunezko erreferenterik ez dela euskaratzen, eta berdin, guretzako ikusentzunezko erreferente bat, jokoak dira. Bai, hoxe. Guk egia esan gamerauntzian bideojokoak euskaratzeari buruz hitz egiten dugunean beti ari gara testua, maila grafikoan, ezta? Zeren ahotsak bikoiztea beste mundu, aparteko mundu bat dela iruditzen zaigu gure baliabideak kontuan hartuta. Xavier, lan egin duzu noizbait euskaraz bideojokoetan,
Bai, ja, nire adinean ja zartrosiz puntu bat daukat eta gauzak azu egiten zaizkit. Egia esan denbora asko pasa eta gauza asko egin ditugu. Egin izan ditut, baina lehen aipatu duzun bezala, didaktikoak garai batean aurre historian, Eta, ezin dizut izenik esan. Ziur hemen nonbait edukiko dutela disko bat gordeta egindakoarekin. Baina, bai, oso gauza oinarrizkoak, baina bai, egin izan ditugu. Egin izan dira euskeraz, baina nik uste dut bertan sortutakoak zirela, Ez kanpotik ekarri eta euskaratu direnak. Ez, esango dizuet gainera, nik uste dut hemen Gasteizen, orain arte bintzat egonda estudio bat non joko desente bikoiztu diren gaztelerara. Grabazio estudio bat sonora izena du. Eta hor joko nahiko potenteak bikoiztu dira. Baina hori, gazteleraz. Euskararantzako ez dago tokirik hor ere. Sonora estudioa ezagutzen dut, baina ez nekien bideojokotan aritzen zirenik. Bideojokoetan gainera, ikusentzunezkoetan bezala, etiketaren arazoa daukagu, plataforma banatzaietan. Guk badakigu badaudela bideojoko batzuk legalki eskuratu ditzakegunak eta euskarazko bertsioa dutena, baina plataforma banatzaietan, zeinetan guk bideojokoa erosten dugu, hizkuntzen zerrendan ez dago euskara hizkuntz bezala iragazteko aukerarik. Behar bada 5 hizkuntza agertzen dira, eta guk badakigu bideojoko hori euskaraz dagoela, baina 6. hori ez da agertzen. Hori ere beste erronka bat da bideojokoen kasuan, eta oso antzeko da Twitcheko egoerarekin alderatuz. Lehen esan dugu, Twitchen ez dago euskarazko edukiak markatzeko aukerarik, adibidez katalana badago, beste 30 hizkuntza badaude aukera bezala, baina euskara oraindik ez, eta hori Twitchen euskara sortzen duten pertsonen ikusgaitasunan zuzenean eragiten du. Ezin badituzu euskarazko sortzaileak bilatu, ez zara inoiz beraiengana iritsiko, ez bada zeharka. Eta horregatik 3.000 Twitch kanpainan etengabe ari gara aleginak egiten ikusgaitasun hori lantzeko. Eta beno, zerbait gehitu nahi duzue bloke hau amaitzeko edo bigarren blokeari hasiera emango diogu? Ba, aurrera orduan. Nik gehiegi hitz egin dut. Hasiko gara orduan, bigarren bloke honekin, legez kanpoko ikusentzunezko sarbideari dagokiona. Beste hitz batzutan, webgune piratak. Edukiak doainik eta eskubideak ordaindu gabe zabaltzen dituzten webguneak. Gaur egun, euskarazko ikusentzunezkoak kontsumitzeko legez kanpoko plataforma anitz ditugu. Batzuk eduki orokorrak dituzte, beste batzuk tematikoki konkretuagoak dira, beste batzuk azpitituluak eskaintzen dituzte besterik gabe filmaren gainean jartzeko. Esango nuke pertsonalki, gazteleraz edo beste hizkuntzetan ikusentzunezkoak kontsumitzeari dagokionez, pirateriaren aroa amaituta dagoela. Etxe ia guztietan gutxienez plataforma baten bazkide garelako. Baina zer gertatzen da euskararen kasuan? Eta galdera honakoa da, legez kanpoko ikusentzunezko plataformak onuragarriak ala kaltegarriak dira euskararentzako. Zein da zure iritzia, Alex? Galdera ona. Ez, nik uste onuragarriak direla, besterik ez dagoen bitartean, herritarrok tresnak herri aktibazioaren bitartez eta herri ekimenaren bitartez tresna sortzen baldin baditugu, eduki horiek euskeraz izatea onuragarria da, noski, konfinamendu garai guztian, bolo-bolo ibili ziren, WhatsAppetan eta zenbat euskarara bikoiztutako zenbat pelikula zeuden eta horrelako zerrendak eta bueno, hor oso ezaguna da Euskal Encodings webgunea, eduki pila bat eskaintzen dituela euskarara bikoiztuta edo azpititulatuta, eta nik uste beharrezkoa dela existitzen ez diren bitartean, herritarrek beraiek, guk geuk, gure baliabideak sortzea. Beti ere jakinda, beste bide batetik ere euskeratuak izan beharko liratekela.
Xabi, zein da zure iritzia gai honi buruz? Begira, nik, harteko nire lanbideari dagokio, ezta? Orduan nik oso ikuspegi esan dezagun orokorra izan dezaket, eta, alde batetik ez daukagu besterik eta ondo dago horregotea lortzeko dagoena, bai, besterik ez daukagu. Eta esango nuke hortik jotzen dugun betartean besterik ez dugula izango. Alegia, hemen jartzen baldin bagara, alde batetik, esanez, nik itzuli eta azpidatzi batzuk egingo ditu, zergatik begira, software bat lortu dut, bikaina da, eta, enpotratzen ditu hemen imaginean, eta kalitate onarekin lapurtu dezaket, eta ondo, konturatu zaitez, zuk egiten duzun hori, zenbait tokitan, beste hizkuntzentzat, profesionalek egiten dutela. Bai? Eta profesionala baldin bada, agian zu oso ona izango zara, nik ez dut esaten, baina, kontxo, zalantza batzuk emango lizkidake, ez? Orduan, pixka bat da, orain dela gutxi ikasi deten hitz bat, eta izena du naturalizazioa. Eta da, norbaiten gaineko, esan dezagun, bortizkeria modu bat, zeinarekin, beira, ez dago erremediorik, euskera oso txikia da, ze polita da, baina ezin dugu besterik egin, eta uzten dugu, beti maila bajuan, eta beti berago, eta beti inguruan daukagun guztiaren azpitik. Orduan, noski, niri ez diazu esango zer den pareta bateri buruarekin ematea, ze urte asko daramatzat pareta bati buruarekin ematen. Hortik esatera sustatu egin behar dela herritarrek nola ala egin behar ditugula gauzak, nik ikusten dut dela pixka bat eta enkodingseko-ekin eta askotan eztabaidatu naiz honi buruz. Eta nik ikusten dutelako nire ustez eta nire iritziz dela hain justu besterik ez egiteko bidea. Alegia, begira, pirateatu dute Sol, eta lortzen duzu irudia, eta hemen nire lagun honek itzuli du, eta jarriko dituzu azpidatziak, eta toma, aurrei jartzen diezi, total txikiak dira, ze inporta zaie, baina ez dute zer ulertzen, baina oso pozik daude, nik orain esaten dizuedan hau, eztabaida hau izan dut jende pila batekin, eta horrela esaten dizu, orduan, ikusten dut aitzakia benetan, agian hori da behar duguna, zeatik ez gara gai beste zer lortzeko, ez da? Baina ikusten dut aitzaki bat bezala, eta gero barkatuko didazue, baina pirateatuta, gutxi gara, gure audientziak ez du diru asko ematen, guk gastatuko dugunak ez du diru asko ematen, baina badakigu zer den, eta hartu zazuen nahi duzuen bezala, baina nik nahiko garbi daukat lapurreta bat dela. Eta sortzaileari lapurtu egiten zaio. Eta nik sortzaile honak eduki nahi baldin baditut, eta beraien lana lapurtzen badute, sortzaile horrek taberna batera joan beharko du lanera. Ze, sortzen duenarekin ez du jaterik. Eta agian astakeri bat edo oso potoloa irudituko zaizue, baina, horren hazia ikusten dut hor, eta nik uste dut, nire iritzia nahikoa esan dizuet, hori dela. Bai, zu bikoizketan jarduten duzunez, legez kanpoko webguneen izate honek eragin zuzena dauka zuen lanean, zuek jaso alditu zuen eskubideen etekinak hori existitzen bada, eragina daukate? Existitzen da, guk jasotzen dugu urtean zehar egindako lanengatik eskubide batzuk, kasurik onenean ez da afari bat pagatzeko izaten urtean, ez? Orduan, ez da egia esan guri kentzen zaiguna edo guk galdu dezakeguna gehiago da lana, ez? Eskubideen gaia baino, ez da? Ahots eskubideek ez dira oso esanguratsuak, bale? Asko egiten duen jendeak, esan dezagun, Espainia mailan adibidez, ez? Izugarri egiten duen jendeak atera dezake
soldata on bat, hilabete bateko soldata on bat eskubideekin urtean, bai, soldata bat ona urtean, atera dezake. Ez da gehiago. Nik uste dut galera askoz handiagoa da adibidez, irudia sortzen dutenena edo irudiaren eskubideak dituztenena. Askoz handiagoa. Bai, bideojokoen egoera pixkat azalduko dut maila honetan legezko edo ez legezko edukiei dagokionez. Guk beti animatzen ditugu hemengo sortzaileak euskara sortzera. Edo behintzat guri itzulpenenak eskatzera. Guk beraiek eskatuta itzulpenak egiten ditugulako. Baina orokorrean legezko eskaintza oso basua da euskaraz eta askotan mini jokoak dira. Euskaratuak daudenak edo lehen komentatu ditugun lan bideojoko didaktikoak. A-hirukoitza, ez dakit ezaguna duzuen A-hirukoitza kontzeptua, horiek dira bideojoko handiak, milaka eta milioika kopia saltzen dituztenak, A-hirukoitza bideojoko horiek euskaraz ez dira existitzen. Ez dira, ez daude ez azpititulatutak, ez daude itzulitak, ez daude bikoiztutak, ez dago ezer. Guk gure webgunean euskaraz jokatu daitezkeen bideojokoen zerrenda daukagu. Eta zerrenda horretan euskaraz ofizialki eta legalki jokatu daitezkeen bideojokoak ditugu. Baina egia da ere zerrenda horretan baditugula bideojoko batzuk guk itzuli ditugunak edo beste pertsonek itzuli dituztenak. Eta, ez naiz hartuko azaltzera nola funtzionatzen duen itzulpen pirateo hori, baina animatzen duguna da garatzaileak, eta ez hemengoak bakarrik, garatzaile guztiak, hizkuntza zehazten duten fitxategietara sarbidea erraza egitera. Zergatik, guk gero fitxategi hori hartu, moldatu dezakegu, eta beraien kopia ofizialaren barruan gehitu. Hau da, guk legalkiari gara beraien jokoa eskuratzen. Beste aukera bat da beraien gure gana jotzea, edo beste itzultzaile talde baten gana jotzea, eta esatea mesedez euskaratu, hemen daukazue dirua aurrera, ezta? Baina, ere gertatu zaigu, aurrekontua izatea bideojoko bat itzultzeko, garatzeien gana joatea eta esatea prest gaude itzulpena egiteko, itzulpen profesionala egingo dugu, itzultzaileak, filologoak, eta erantzunik ez jasotzea. Eta hori ere pena bat da. Pena bat da baliabideak izatea, asmoa izatea eta enpresa ez hain handi, kasu horretan ezen enpresa hain handia, baina erantzunik ez jasotzea. Eta, gamerontziak alduena egiten du hori bideojokoen esperientzia hori indartzeko, eta bideojokoen kasuan interaktibitatea tartean dagoenez, kontsideratzen dugu desberdina dela bideojokoaren hizkuntza eta gero zuk bideojokoa jokatzeko erabiltzen duzun hizkuntza. Kasu askotan, kooperatiboan jokatzen delako, eta lan kooperatibo hori, komunikazio kooperatibo hori euskaraz egin daitekelako. Eta adibidez horretarako guk Discord zerbitzari batzuk eskaintzen ditugu. Beraz, puntutxo horiek azpimarratu nahi nituen. Eta bloke honekin bukatzeko, uste duzue legezko plataformak sortu behar direla bereziki euskarazko edukiak zabaltzeko, eta noren erantzunkizuna uste duzue dela hau. Alex, mesedez. Bai. Nik uste hor, erakundek dakatela erabateko erantzunkizuna. Hor, egia da, plataforma publiko sendo batek asko lagunduko lukeela, esate baterako oraintxe ITB nahieran aplikazioa eta sortu da, baina bertan dauden edukiak oso eskasak dira. Esate baterako, ez dago dragoi bola osoa, ETB irun behin eta berriro botatzen dute. ITB nahieran aplikazio horretan ez dago hori ikusterik. Esate baterako, hori adibide hutsa besterik ez da, ez? Orduan,
bi aukera daude, edo plataforma publiko sendo horretan herritarren diruarekin jartzen dira euskerazko eduki guztiak, edo sustatzen da, plataforma pribaturen bat sortzen baldin bada, katalanek adibidez, filmin.cat sortu zuten, eta hor dituzte 5.000 eduki baino gehiago katalanez. Eta egia da, enpresa katalana dela, eta TV3-rekin hitzarmena egin zuten, TV3-ren eskubidekoak ziren edukiak eta gutxienaka plataforma horretan jartzeko, agian honi buruzko informazio gehiago Xabierrek izango du, baino kasu horretan adibidez, erakunde publikoek sustatu zuten egon zedila plataforma streaming bidezko plataforma potente hori, naiz eta pribatu izan, katalanezko 5.000 eduki biltzen zituena. Orduan, ez dakit bi bideak dira, nik uste alde batetik erakunden egitekoa dela plataforma publiko sendoak egotea, baina plataforma publiko sendorik ez baldin badago, ekimen pribatu batek euskerazko eduki guztiak sustatuko balitu, eskainiko balitu, hori ere lagundu beharko litzateke. Gaur egun ez dakagu ez bata, ez bestea. Xabi, zerbait gehitu nahi duzu? Bai, gehitu dezaket asko, baina, ez dakit merezidun. Azkenean, Alexek esandakoa da, batez ere, berriz ere marka jartzen dizuet gauza oso garrantzitsu batean, eta da, TV3 azkeneko 20 urtetan milaka ordu bikoizten egon dela, ekoizpenaz gain, eta hemen fikzioaz ari gara, bale? Eta gu bitartean daukagu ETV2 izena duen kate bat, non oraindik ez dakigu ETV-ren aurrekontuaren zenbat gastatzen den gaztelerazko telebista bat egiten. Eta kasu bakarra gera hizkuntza bikoitza daukaten erkidegoetan beste zerbait ez esateagatik. Orduan, hemen ez da bikoiztu, nahita ere ez dago edukirik, nahi badugu ere, lehengo urtean, uste dut, 200 ordu ere ez direra bikoiztu. Negargarria da, eta azkeneko 10 urtetan bikoiztu dira 4-7 urterako edukiak. Ez dago ezer euskeraz, ezer ez, bakarrik sorkuntza dago. Sustatu digute sorkuntza, ea zer dagoen sortzeko, sortutakotik, ezta? Oso gutxi, 4 luzemetrai, pertsona batek hilabete batean ikusiko lituzken edukiak, ez dago gehiago. Orduan, hor dago benetako gako potoloa, orain daukagu arrastaka ekarri dugun karro handi bat, zeina da hori, ez daukagula edukirik. Zer egin? Dirudienez, berdinen jarraitu da arduradunek daukaten aburuan. Berdinen jarraituko dugula, ze ez dago aldaketarako ez du ematen dagoenik. Filminekin eta beste gainokoekin ere berdina azkenean ETBek eta gobernuaren eliburutegia ere hor dago ikusentzunezkoekin, ez dago edukirik, nahi dutela ere ezin dute jarri. Guztiak galduta dago, eta nahieran izango dute seguru asko emisio eskubideak ez dituztela. Orduan, hemen hitz egiten ari gara denbora guztian, eta esateko, dragoi bola, eta dragoi bolak ia 40 urte ditu, badakizu, zuek baino zarragoa da. Orduan, pentsazazu ez ze utxunea dagon, eta nik beti pentsatzen dut ez, batez ere, pentsatu zazue azkeneko urtetan ikusi dituzuen gauza deigarriak, ez, geratu zaretenak, pelikula bat, komertziala, berdin zait, edo zer gauza, Avatar, berdin zait, edo zer, ez dago euskeraz, gure bizitzan, edo jende gaztearen bizitzan garrantzitsuak izan diren ikusentzunezkoak, ez daude euskeraz, ez daude, eta hori kontzienteki egindako zerbait izan da, eta orain horri buelta ematea, ez dakit nolakoa izango den. Eman behar zaiola, beharko litzake, baina komplikatua. Hori da nire ikuspuntua horren gainean. Hitz egiten ari zinen bitartean, niri burura etorri zaizkit Harry Potterren filmeak, eta justo gure txatean ere aipatu dituzte Potterren lehenengo filmea, ez dakit besteak euskaratuta daudenik ere.
zerbait gehiago neukan esateko. Bikoizketari buruz, baina egia da, nik lehen komentatu dut Juanba Berasategiren lana aztertu dudala, eta Juanbak esaten zuen Euskal Irrati Telebista euskaraz izan behar zela. Derrigorrez, eta soilik euskaraz, eta oso ados nago berarekin. Gure irratiak, telebista, webgunea, diru publikoarekin ordaindutakoak, nire ustez, uste irit pertsonala da, euskaraz soilik eskaini beharko lirateke. Bideojokoi dagokionez, plataformak esklusiboak, euskaraz bideojokoak sustatzeko, nik uste dut hori oso urrun dagoela oraindik, eta hori baino lehen euskarazko bideojokoak sortu behar ditugula, eta horiek identifikatu, eta jadanik existitzen diren plataformetan euskara etiketa bezala sartzea. Sorginen kondaira bilatzen badugu, agertzea, izenburu horrekin eta euskaraz. Zeren izen horrekin ez dugu aurkituko bideojokoa plataformetan, baina ingelerazko izenburuarekin bai, eta hizkuntzen artean ez da egongo euskara, naiz eta gero deskargatu ondoren euskaraz jokatua aldugun. Eta honekin itxiko dut bigarren bloke hau, eta guazen hirugarren eta azken blokeari hasiera emateko. Kontsumitzaileak, aktibismoa eta instituzio publikoak. 3 agente aipatu ditut, eta bakoitzari buruz hitz egingo dugu apurtxo bat. Hasteko, zein da kontsumitzaile bezala ditugun beharrak? Alex. Galdera potoloa. Nik uste dut gure beharra dela, alik eta eduki gehien euskaraz izatea, esan beste hizkuntzen artean guk ere gure eskubidea daukagu, eta beste hizkuntzak bezala izan nahi badegu, guk ere eduki guzti horiek euskaraz izan behar ditugu. Kontsumitzaileek behar ditugu, Netflixeko, Disneyeko, bideojokoetako eta gainontzeko plataformetako edukiak ere, euskaraz egon daitezela, eta nazioartean ekoizten diren filme handiak eta bai zinemetan, bai Euskal Telebistan, bai gero plataformetara iristen direnean, euskaraz egon daitezela. Xabi, agian kontsumitzaile bezala ez, baina profesional bezala eman dezakezu zure iritzia, nahi duzun bezala. Batzuek nahi dezuen bezala, baina baita kontsumitzaile bezala ere, eta noski nire hizkuntza arduratzen nauen norbait bezala, hiritar bezala, eta nire ikuspuntu txikitik, ez da, hori, agian munduan egiten den ekoizpen guztia euskerara ekartzea konplikatua izan daiteke, oso, ez? Baina, desde luego, eta ikusitakoak ikusita, euskararentzat mortala eta minbizi bat dena da orain egiten dena. Eta da oso maila bajuko edukiak ekarri bakarrik euskarara. Eta horrek nik uste dut doble min egiten diola. Hizkuntzari. Orduan, eta kontsumitzaileari, noski, zergatik kontsumitzaileak segituan lotzen du hizkuntza ematen diotenarekin. Eta aurrek berehala dakite, euskaraz ez dutela ikusiko soul, eta ez dutela ikusiko gustagarri zaien ezer. Eta berehala ikasten dute, eta ez dizute zer esango urrunekoa hartzen dutenean. Hor bukatu da euskararekin erlazioa, ikusentzunezkoan. Eta urte pila bat pasatzen ari dira horrela. Nik hor, benetako, beti ez dakit azpimarratu dugu, eta beti jarri izan dugu. Ez da, Harry Potter esan duzu, baina bai, Harry Potterrenak bikoiztu ziren, eta kitxo, ez? Baina benetako erreferente pila bat ateratzen dira, eta urtero, 200 ateratzen badira, zenbat euskaratu behar dira? 50? Bueno, 50, baina zerbait ekarri zazu, edo 50 potenteenak, baina ekarri zazu. Bestela, hori, umezurtzuzten ari zara dena. Bai, hori aipatu duzu, euskaratzen diren edukien kalitateari buruz, eta burura etorri zait euskaratzen diren eta aretoetara eramaten diren animazio filmak. Euskaraz estrenatzen direnak ez direlako blockbuster handiak, baizik eta agian Europako hainbat herrialdetako produkzioak direnak, ezta? Eta
hori oso nabarmena da kasu horretan. Bideojokoi dagokionez kontsumitzaile bezala, ni eta Gameron txiko kideak bideojokoak kontsumitu nahi ditugu eta euskaraz kontsumitu nahi ditugu. Eta nik gogoeta egin nahi dut oraina infamatuak diren streamerren inguruan, zeren eta badaude euskaldunak diren streamerrak euskaraz egiten dutenak edo behintzat dakitenak egiten, milaka jarraitzaile dituztenak edo 10.000 jarraitzaile dituztenak eta ez dutenak euskaraz egiten. Gero prentzan oso beti el streamer basko, baina ez euskalduna, asko azpimarratzen da ere batean zuzeneko batean 3 hitz euskaraz egite hori, baina azken finean beraien emisioak gazteleraz dira, eta guk euskeraz egiten dugu. Gu Twitchlariak, gainera izenari hartu dugu, ez da Twitchlariak, euskaraz aritzen gara Twitchen eta ikusleak nahi ditugu. Eta horretan ari gara, ikusgaitasuna landu nahian, zenbatekoa da Twitcheko kontsumoa. Eta hau segurenik Disney Plus euskarazekoi interesa izango dute, zeren gurasoak badira gehienak eta momentuz haur txikien gurasoak badira, hemendik urte batzutara egongo dira danak Twitchen. Zenolako edukiak kontsumituko dituzte, edo jadanik kontsumitzen dituzte Euskal Herriko gazteek Twitchen. Euskaraz, gukia estatistikak eman ditzakegu, gu garelako sortzaileak eta badakigulako zenbat jende pasatzen den gure zuzenekoak ikustera, ezta? Baina hori ere ikusgaitasuna landu beharra dago, jendea badagoelako Twitch ikusten, Euskal Herrian Twitch ikusten, baina ez dira ari euskarazko Twitchlariak ikusten. Hurrengo galdera, zein da instituzio publikoen erantzunkizuna? Alex, zer eskatzen ari zarete, nori konkretuki ari zarete eskatzen? Bueno, guk uste dugu erakundek erantzukizun handia dutela eskubidetaz hitz egiten ari geranean, ez? Guk gure, eskaera guztia hizkuntza eskubideen inguruan kokatzen dugu, izan ere uste dugu Euskal Herriko haurrek, beste edozein herrialdetako haurrek bezala, eskubidea dutela, munduan ikusienak diren eduki horiek eta onera ere iristen diren eduki horiek euskeraz ikusteko. Azkenean, gainera kontutan izan behar dugu euskera hizkuntza gutxitua dela, bi hizkuntza hegemonikoren artean bizi gera, badituzte munduko eduki guztiak frantsesez eta gazteleraz, eta orduan euskera biziko da bada eta gure aurrek euskera hautatuko dute bizitzeko, beharrezkoa da instituzioek eduki horiek euskeraz egon daitezela bermatzea. Horregaitik da gure eskaera, Disney ere eskatzen diogu, ez ditzala euskaldunak diskriminatu, baino eskaera euskal erakundei ere zuzenduta dijoa, beraie direlako eskubideak bermatu behar dituztenak. Eta bizitza pribatuan ere, eskubideak jokoan daudenean, instituzioek eskua sartu behar dutela defendatzen dugu. Xabi, zein uste duzu dela instituzioen erantzunkizuna? Erakundeen erantzukizuna da osoa, euskararen kasuan. Zergatik, ze orain dela urte asko, esan dezagun, demostratu zela, zuk euskaraz ematen baldin baduzu merezi duten edukiak euskaldunek ikusi egiten dituzte. Eta ez bakarrik euskaldunek, euskaldun ez direnek ere ikusi egiten dituzte. Ados? Hori, estatistikoki ikusi zen, ia 80. hamarkadaren erdialderaino. Zer gertatu zen, egoera hori mantentzeko inbertsioa askoz handiagoa behartzela, bai? Eta hori da egin ez zena, eta egin ez dena. Baina erantzukizuna osoa da, guk hizkuntza gutxitu badaukagu. Inoiz ezingo dugu enpresa bat
konbentzitu. Eta gutxiago, lehen esan duguna, elebiduna garelako, edo hirueleduna garelako. Ez dugu inor konbentzituko gure hizkuntzan, gure edukiak ikusi nahi ditugulako, diru bat gasta dezaten. Ados? Orduan, hemen argi dago erantzukizuna non egon behar duen. Eta gero, tamaina, ez? Erantzukizun horren tamaina edo egin behar den boltsa horren tamaina zenbatekoa da. Beno, hori eztabaidatu daiteke edo ematen dituen fruituen araberan neurtu daiteke agian, bai? Gaur egun gainera erresagoa delako, baina erantzukizuna beraiena da. Guk inoiz ez dugu lortuko Disney bat euskaraz, Disneygatik. Zeratik Disneyk badaki berak saltzen digula pelikula. Badaki, aspalditik. Orduan, argi dago, hemen horretarako bidea jarri behar duena diruz eta lege bidez, bietara, argiki administrazioa dela. Hori da, hortan nire iritzia garbia, hori da. Bale, orain nire txanda da, baina parentesi bat egingo dut eta komentatuko dut gure ikuslei, mesedez, galdera konkretuak badituzue egiteko, gorde bukaerarako, eta galdera zehatzak izatea, eta ahal baldin bada, zehaztu guztioi zuzendutakoak diren, edo gutako batik konkretuki. Vale. Eta orain parentesia itxi ostean, zein da instituzio publikoen erantzunkizuna bideojoko eta streamerrei dagokionez? Hasieran esan dudan bezala, gamerauntziak Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren laguntza bat dauka. Eta hori hasteko oso ondo dago, baina badakigu laguntza hori bikoitza izango balitz edo hirukoitza izango balitz guk lan egiteko gure gaitasunak handituko liratekela eta guk elkarte bezala goazen esatera beka edo inbertsio konkretuak industrian eragiteko bideratu ahal izango genituzkela, baina orain daukagunarekin eskerrak ematen ditugu eta ahal duguna egiten dugu, ezta? Baina bideojokoen kasuan ez da soilik hizkuntza afera, nik aipatu dut hizkuntza politikarako sailburu ordetza, baina bideojokoak ez dira bakarrik euskera, ez da bakarrik hizkuntza, ere da industria, ere dira hemengo enpresak, ere da kultura, ere dira hemengo historioak, eta instituzioek hori ulertu behar dute. Bideojokoa alde anitzetatik landu behar dela. Eta adibidez, Euskal Herrian ikasketa zentro ugari ditugu. Bai programazioa, bai animazioa lantzen dutenak, eta gainera orain Gasteizen beste zentro pribatu bat irekin nahi dute hori lantzeko. Galdetu beharko genuke ere zentro horietan, uste dut buruan ditudan 4tik 2 pribatuak direla edo izango direla, zein da euskararen papera zentro horietan. Motibatze dituzte beraien ikasleak euskaraz lan egitera, euskaraz sortzera bideojokoak, hori baloratu behar da. Eta kontuan hartuta badaudela zentroak hemen bideojokoak egiten irakasten dutenak, zergatik ez dago industriarik hemen, zergatik jendea kanpora joan behar da. Gogoeta hori egin behar da eta hemengo industria babestu behar da, eta horrekin batera euskarazko edukiak sortzea bideratu behar da. Eta Twitchlariei dagokionez, albiste positibo bat daukagu, zeren eta orain dela gutxi Euskal Telebistak Twitcheko kanala ireki du, eta momentuz egin dituen emanaldiak euskaraz izan dira, eta hori abia puntu positibo bat da kontsumoa neurtzeko. Hau da, jakiteko zenbat jende prest dagoen euskaraz edukiak kontsumitzeko Twitchen. Jendea ETB-ko kanaletik pasatzen bada, zergatik ez da pasako beste Twitchlarien kanaletik, ezta? Agian ETB erakusleio bat izan daiteke besteen lanak ere ikusteko eta bertan ere txateatzeko, zeren testu bidezko txateoa existitzen da, gu ere ari gara, audientzia ere ari da euskaraz txateatzen, oraintxe bertan gure txatean, gure sesuneko txatean, guztia euskaraz landu da, eta aipatu behar dut, badaudela parrafada handi batzuk ere, badaukagu aiora oso iritsi indartsuak eta zabaltzen, eta hori oso posgarria da, eskerrik asko aiora.
Oiora probatxoa youtuberra. Hor, spam pizkatxo bat, berarentzat. Eta lehen aipatu dudana, Euskal Herrian Twitch kontsumitzen da. Baina ze hizkuntzatan kontsumitzen da? Eskaintza dagoen hoietan, eta eskaintza handiena gazteleraz dago. Euskal Twitchlariak ez dira ezagunak, oraindik, eta horretan ari gara lanean. Etorri gurera, bilatu Twitch, bilatu Twitchlariak, eta ikusi Twitchen oraintxe bertan zuzenean gauden bezala, euskaraz ere egin dezakegula, eta toki bat, espazio bat dela euskaraz aritzeko. Eta hortik, azkenengo puntura iritsi gara, eta galdera honakoa da, aktivismoa. Aktivismoa da bide bakarra. Alex, zein da zure iritzia? Bueno, bide bakarra ez, aktivismoarekin bakarrik ez dira emaitzak lortzen batzuetan, eta horren inguruan Xabierrek esango digu, zenbat denbora daramaten hor burrukan bikoiztaiek, greba eta guzti, eta alere hori ez da nahikoa, azkenean herritarren aktibazioa beharrezkoa bai dela instituzioak mugiarazteko, historian zehar ikusi dugu eskubideak lortzeko bidean beti herritarrak erakundeen aurretik joan direla, eta herritarren bultzari esker askotan, gero erakundek eskubide horiek errekonozitu dituztela, orduan, herritarren aktibazioa oso lagungarria da, hemendik ere pentsatzen dugu, orain ere herri ekimenez sortu diren eskaera ezberdin hauekin, bai Disney Plus euskeraz, Netflix euskeraz, Twitch euskeraz, eskaera hauen, herritarren eskaera hauetan zenbat eta sinaura gehiago lortu, horrek ere erakundeen gana joatzeko, interpelatzeko, muskuloa egingo du, ez? Eta horregaitik, bai uste dugu beharrezkoa dela, baino ez da gauza bakarra. Gero, beti ere, erakundeen konpromezuak lortu behar dira. Alex, eskerrik asko. Xabi, zure esperientziatik, aktivismoa da bide bakarra? Ez dakit bakarra den, baina zaila daukagu horrekin bakarrik aurrera egitea, ez? Baina izan momentu honetan aukera gutxietako bat da. Bai, zergatik, begiratuko bagenu agian ikuspegi enpresarial batetik, edo saiatuko bagina, eta guk, adibidez, bikoiztaile elkartean saiatu gera, ez, alde hortatik begiratzen, eta mugatzen gaitu, ez, mugatzen gaitu merkatuak, mugatzen gaitu erabiltzaile kopuruak, eta gero, hori, eduki premiumetara, ez daukagu, ez genuke edukiko irismenik, ez ginake iritsiko. Orduan, bai, protesta egin behar dugu, Alexek dion bezala, giharra erakustea ederra da, eta ni, gustatuko litzaidake optimista izatea, enaiz, eta marka hon bat iruditzen zait, guk askotan keja egiten dugu, eta, nik Twitterren askotan keja egiten dut, ez? Euskalgintza sare handi bat dago, bai, eta sare handi horretan oso kasu gutxi egintzaio, orain eskuartean hemen hitz egiten aritu garen honi. Bai, utzi da, desente bazterrean, eta barkatuko didate borrokatu dutenak eta esan dutenak, baina asko baztertu eginda, pase eginda, beste aldera begiratu da, eta nik uste dut hizkuntzaren ikuspegitik, eta aktivista bazara hizkuntzari begira, hau pekatu kapital bat dela ikusentzunezkoa, bai jokoak, bai fikzioa dena, horrela baztertzea hemen baztertu den bezala, bai? Orduan, hor, nire harritxoa asko sentitzen dut, baina gu horrela sentitu gara, elkartean horrela sentitu gara, eta horrela esan dugu, iruditzen zaigu kapitala dela, oso garrantzitsua dela, eta Alexek hasieran esaten zuena, eta aurrek gazteleraz kontsumitzen badute, zu gazteleraz jokatzen baduzu, gero zure lagunarekin jokoaz ez zara euskeraz ari, eta hori segurua da. Eta barkatu, baina pelikula ingelesez ikusten baduzu,
zure lagunarekin ingelesa baldin badaki, ingelesez ariko zara pelikula horri buruz. Ze aktoreak esaten duena, ez duzu esango azpidatzita zegoena. Ez, esango duzu, ulertzen duzun neurrian, ahoan entzun diozuna. Eta nik uste dut hor, gure hizkuntzagatik asko borrokatzen duen jendeak, ahozkoa eta gainerakoa ez lukela banatu behar. Eta ahozkoa zer den, hizkuntza primarioa da, iristen zaiguna da, komunikazio aukera lehena da, orduan, ezin da, gauza bat azpidatzita dagoenean nik uste dut ezin dela esan euskeraz da. Eske pekatu bada. Ez da euskeraz. Ingelesez izango da, frantsesez edo nahi duzuna, eta euskeraz azpidatzia dago, baina ez da euskeraz. Orduan, aktivismoa bai, beharrezkoa da, baina beldur naiz ez dela nahikoa. Bai, gu ados gaude horrekin bai bideojokoei dagokionez eta bai Twitchlarien kasuan. Gainbehera elkartea euskararekiko aktivismo gutxa da. Ez ba litzateke aktivismo hura helburua, gainbehera ez litzateke existituko. Euskaraz bizi nahi dugu eta bideojokoak gure bizitzaren parte dira. Beraz, beharrezkoa dugu bideojokoak euskaraz egotea. Eta Twitchleriekin berdina, 3.000 Twitch kanpaina ere aktivismotik sortu zen, eta horretan jarraitzen dugu euskal streamerrak gure ikusgaitasuna lantzeko asmoak eta baliabideak eta estrategiak zehazten. Ikusten dut aiora probatxoak ere ekarpenak egin dituela txatean, eta oso ados dago zuen edo gure iritziarekin, dio aktivismoak ez du ordezkatuko behar, barkatu txata mugitzen ari da, aktivismoak ez du ordezkatu behar administrazioaren papera. Egin behar duena da mugitu behar den lekura mugiarazi. Hau da, esan duzuen bezala aktivismoa bai, baina bakarrik aktivismoa ez, instituzioak ere erantzunkizuna daukatela gai honetan. Ez dakit txatean galderak planteatu nahi dituzuen, baina orain da momentuan zeren eta hasiko naiz ja ondorio batzuk ateratzen eta gure gonbidatuak agurtzen. Ondorioen artean, naiz hemen apuntatzen, eta hainbat kontzeptu agertu dira, adibidez kalitatezko edukiak euskaraz sortzea. Ere, instituzioek derrigortu behar dituztela, legez derrigortu behar dituztela enpresak, euskaraz ere edukiak gehitzeko. Eta uste dut orain Espainiako Kongresuan ere ikusentzunezko lege berri bat ari direla eztabaidatzen, uste dut gaur ez dugula aipatu hemen, baina ere oraindik eztabaidatzen ari direla, eta oso ona izan daitekena euskararentzat, edo oso txarra izan daitekena, edo bata edo bestea, erdibiderik egongo ez dela dirudi. Irakurri duzue lege proposamena edo eztabaidak entzun dituzue? Bai, gu horren inguruan ere, guk ere egin genuen proposamen bat horren inguruan legebiltzarrean izan ginenean, hain zuzen ere, Kataluniako ikusentzunezko kontseilutik datorren proposamena, egokia iruditzen zaigu. Bertan, haien proposamenean esaten da, pixka bat testuingurua jartzeatik, Espainiako ikusentzunezko legeak aplikatzen du Europar direktiba bat, zeinak esaten duen plataformetako edukien 130% Europako ekoizpenak izan behar direla. Eta gero, Espainiar estatuko zirriborroak esaten duena da, Europar edukien 130% horretatik erdia, Espainiar estatuko ekoizpenak izan behar direla. Baino, ez du hizkuntzen kuotarik eta ezartzen. 1,15 hori izan daiteke guztia gazteleraz, beste ezer zehazten ez bada. Horraitik, guri iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela eta momentu garrantzitsu batean gaudela, hain zuzen ere legez ziurtatu daitekelako estatu mailan, kuota horretatik zati bat euskerari eta estatuko beste hizkuntza batzuei derrigorez eskaini behar izatea. Horrek suposatuko luke, plataformek inbertitu beharko luketela euskerazko edukiak beraien plataformetan izateko, edo gutxienez sarbidea eman beharko lieketela beraien eskaintzan barkatu. Eta esate baterako 130%
15%-tik erdia euskeraz katalanez eta galegoz izango balitz, bota ezagun 2,5 edo horrelako zerbait, 3 izan beharko litzatekela euskeraz. Esaten ari gera gaur egun 0 dela euskeraz Disneyen, 0,05 dela euskeraz Netflixen, 0,006 Amazonen, orduan, 2,5ak, ja gutxienez, zerbait, gutxieneko bat bermatuko luke, gutxieneko ikusgarritasun bat. Guk uste dugu gainera, menuak eta plataforma horien erabilera hizkuntzetan ere bermatu behar dela euskera aukera egotea. Hau da, menua euskeraz izateko aukera ere, funtzionamendu guztian, egotea bermatu beharko litzatekela lege horretan. Eta, aurrera pauso bat litzateke, lege hau emendakin hauekin aurrera aterako balitz, eta nik uste euskalgintzako eragileekin, Netflix euskerazekoekin, eta beste hainbatekin honen inguruan elkarlanean aritzeko borondatea badegu. Zerbait gehitu nahi duzu, Xabi? Begira, nik, guk elkarte bezala kontseiluari bidali genion idatzi bat, galdetu ziguten, zuzenki gure lanbidea da. Eta, bai egia da, 2,5 hori balitz, izango litzakela zerbait, baina lehen aipatu dizuedana. Diru horrekin inoiz ez genuke blockbuster bat euskeraz izango, inoiz. Beti izango genuke, 2., 3., 4. mailako produktu bat euskeraz ekoitzia. Artistikoki bikaina izango dela, bai, zalantzarik ez, baina ez dugu edukiko emisio denborarik. Edukiko genuke 2,5 emisio denbora. Guk kontseiluari idatziz jarri diogu, guretzat ezin da egin, eta ez dago inola ere lortzerik, eta ea zer ateratzen den. Baina guretzako askoz garrantzitsuagoa da bermatzea emisio hizkuntza. Alegia, emaidazu nire hizkuntzan zuk egiten duzun janari goxo hori. Ezta? Eta baldin bada 4, 5, 5. Eta lehena aipatu dizuedana, gogoratu beti, filme bat egiteak ze balio duen, eta filme bat bikoizteak zer balio duen. Asko sentitzen dut, baina hizkuntzaren ikuspegitik ezin daukatu. Alegia, filme bat egiteko gastatzen den diruarekin, filme normal bat egiteko gastatzen den diruarekin, 10 blockbuster bikoiztuko dizkizut. Asko sentitzen dut, ez gara liga berean jokatzen ari. Orduan, sorkuntzarako diru bat egon behar duela zalantzarik gabe, ekoiztetxeek sortu ditzaten, gure kulturaren ispilu bat egon da dila, eta hemengo sortzaileena, baina hitz egiten badugu hizkuntzari buruz, barkatu baina sormenarekin ez daukagu zer eginik. Galduta gaude. Ez jokotan, ez ikusentzunezkoetan, eta ez literaturan, ere zer gertatzen da literaturan. Itzulpen onak daudela, ez da? Badaude, eta nahi genuke gehiago izan, baina liburuan dana badago euskeraz irakurtzeko moduan. Eta gehiago edo gutxiago, denetarikoak, klasikoak, merkatua usten dutenak, edo ez. Edo benetan gauza fina eta eklektikoak direnak, oso ondo. Badago, esan dezagun, abaniko 8 bat, edo eskaintza bat, ezta? Ikusentzunezkoan ere, berdin. Eta Netflixek egiten badu euskeraz serie bat, 5 atalekoa, hori da urtanta bat, orain ez daukagu urtanta bat ere, egia da. Baina hori urtanta bada, hizkuntzarentzat nik ez dakiz ze puntutara arte izan daiteken. Hori, kontseiluari ere horrela esan genion, eta hori gure ekarpena. Alex, zerbait komentatu nahi duzu? Bai, ez, esan nahi nuen, ados gaudelago ere Xabierren ikuspegiarekin, baino iruditzen zaigu aurrera pauso txiki horrek bermatuko lukela minimo bat, streaming plataforma handi horietan, eta baino gero benetan erronka dela estatuko ikusentzunezko lege horretaz haratago Euskal Herriko erakundeek, hemengo erakundetan ikusentzunezko lege propioak egitea, gure hizkuntza eskubideak bermatzea ahalbidetuko duten arauekin.
eta hori izango litzatekeia, benetan gure hizkuntzarentzat eta ikus-entzunezko panorama honetan testu inguru osasuntxo bat bermatuko lukeena euskararen biziraupenerako eta euskaraz bizi ahal izateko, etorkizunean lege propio bidez guzti hori arautzea eta eskatzea izango litzatekeela. Beraz, ja laburbiltzeko, kalitatezko edukiak sortu ahal den neurrian, kalitatezko edukiak blockbusterrak euskaratu, instituzioei erantzukizuna eskatu, eta instituzioek enpresak euskaraz egitera derrigortu, norberaren autua errespetatu, eta aktivismoarekin jarraitu. Hori da momentuz daukaguna esku artean. Eta kontuan hartuta gaituko dut bukatzeko, legea orain gora eta bera dabiltzatela, uste dut momentu aproposa dela gu ere, inoiz baino gehiago aktivismoan eta herri ekimenean aritzeko. Eskerrak eman nahi dizkizuet, Xabi eta Alex, zuei eta zuen egitasmoei, Disney Plus eta Bieuze, gaur mahai inguru honetan parte hartzegatik. Oso gustora egon naiz, espero dut zuek ere oso gustora egon izatea. Eta... Bai, oize. Eskerrik asko zuei, bai. Eta eskerrik asko eta urrengo bat arte. Nahi duzuen arte, mila esker aukera emategatik. Eskerrik asko ere gaur zuzenean jarraitu gaitu zuen guztioi eta txatean parte hartu duzuen guztioi. Laster arte. Eskerrik asko. Agur.